Gizartean baldin badago matxismoa, sare sozialetan, baita ere, azken finean, parte bada. Orduan, bueno, arlo askotan ikusten da matxismo, sare sozialetan. Nik uste dut, aurrera pena handia izan dela sare sozialak harremanetarako, komunikatzeko, eta ikusten badugu adibidez, nik askotan nire profesionean sexologiaren puntutik ikusita, pues seduzitzeko, ligatzeko, sortzeko harremanak, aurrerapen handia eta ekarpen baikorra ikusten dut. Baina beste aldetik, sare sozialak ere errazten dute hor kutsu matxista edo bortizkeri digitala orain deitzen dena, hori garatzen, adibidez, inposatzen dizkigute edertasunaren ereduak. Ikusten dugu nola irudia garrantzia handia daukat. Eta planteamendu feminista batetik aztertzen badugu hori, estereotipoak inposatzen dizkigute. Orduan, emakumeei, ederrak izan behar gara, bete behar ditugu estereotipo batzuk, eta politikan ere, orduan, orokorrean esango nuke, adibidez, nire kasuan, bai gogoratzen dut hauteskunde garaian nola, sorgina edo bruja deitu zidaten, eta orain oso esanguratsu izan da baita ere hemen hemizikloan sorgin hitza asko erabiltzen dena. Eta sorgina da estereotipotik kanpo egotea, ez? Orduan, modu honean edo hori goraipatu ordez egiten da salatu eta eramaten gaituzte sorginkeridetara. Emakume izateagatik bai irainak jasotzen ditugu etengabe. Eta gero orokorrean ere ikusten da, behira, adibidez komunikabidetatik ikusten badugu nola saiatzen dira gu baztertzen, Mertxe eta biok garai batean bai gurengana egindako kritika izan zen gure irudiagatik, zenolako arropak geneuzkan edo zenolako ideak generamatzan, eta ez gure planteamendu politikoengatik edo gure argumentario politikoengatik. Eta adibidez niri ere gertatu zait esatea edo kuestionatzean era amatasuna. Orduan beti bildo horri horietatik bideratzen dira. Eredu, edertasunaren ereduak edo gure amatasunaren gatik, eta ez gure planteamendu eta ekintza politikoen gatik. Nik olakoak ikusten ditudanean, argi berriro gogoratzen dizkidate, edo gogoratzen didate, zen olako gizartean bizi garen, gizarte matxista batean, eta adi egon behar garela. Orduan nik esango nuke sareak, sare sozialak ere, tresnak direla justu horri buelta emateko. Iritzi kritiko bat eta jarrera kritiko bat bultzatuz. Eta batez ere, adi egoten eta ez isiltzen. Azken finean, normalean jasotzen ditugunean bortizkeriren bat, emakumeok batez ere, helarazten digute eta esaten dugu, jo, zergaitik izan naiz ni, zergaitik aukeratu naute. Eta jaten duzu bihurtzen zara ere erruduna. Eta justu egin behar da kontra, besteei aurre egin, eta gure iritzia partekatuz ikusten dugu gero eta jende edo emakume gehiago garela, eta kapazak garela aurre egiteko. Orduan, iritzi kritikoak bultzatu behar da.